Iñaki, baldakizu zenbat urte dituen Ikurriñak? Ba ez dakit egia esan, ez dakit mende bat edola. Bueno, ezabiltza urrun, 126 urte. Gaztea beraz eta Euskal Herriaren historian barna zati txiki bat besterik ez du ordezkatzen egia erran. Eta hori baino lehenago, bertze ikur batzuk burura etortzen zaizkizu pixkat Euskal Herriaren osotasuna ordezkatzaketenak? Ba bueno, igual burua datozkitenak, Lauburu ebea, Arrano beltza, Naparroko erresumako bandera, igual. Bueno, mira, nik uste dut horretan gehiago asmatu duzula. Enen bilen hain gaizki orduan. Nafarroako armarriak gaur egun duen forma antzekoa du gutxienez 12. mendean antxo jakituna erabiltzen hasi zenetik. Erreinu osoa ordezkatzen zuen eta beraz, baita gaur egun Euskal Herria gisa izendatzen ditugun lurralde guztiak ere. Armarri hori da, horren bertzez, Euskaldun guztiak batzen dituen lehen simboloa. Edo ezagutzen dugun lehena, bederen. Halere, Nafarroako armarriak osotasuna ordezkatzeko gaitasuna galtzen duela erran daiteke, hain zuzen ere, Nafarroako erresumak lurraldeak galtzen dituen heinean, ez? Konkistengatik eta bar, bueno. Eta Ikurriña gertu arteko tarte guzti horretan, badira bertze proposamen batzuk, hori esek ikusiko ditugu orain. Euskal Herri guztia ordezkatuko zuen simboloaren bilaketa etzen bakarrik Euskal Herrian garatu. Europan barna eta bereziki Ameriketan, Hego Ameriketan lan hori ere egin zuten. Badirudi, bazutela halako behar berezia beraien burua ordezkatuta sentitzeko. Oskar, 16-17 mendeetan Euskal Herri osoa adierazteko simbolo erligiosoak erabiltzen zituzten? Bai, eta hortan euskaldunak ez diren bat ere originalak, Europa osoko herriek antzeko sistema zuten, 19. mendera arte, erligioa eta naziotasuna elkarrekin loturik zeuden, eta Ameriketan zer edo noreta antzeko Virginia hartu zuten horretarako. Eta 19. mendean hasten dira bertzelako ikur batzuen bila erligiosoak ez direnak, bai? Gauzak sekularizatu egiten dira, erligioak ez du hainbesteko garrantzia, eta orain beste hizkuntz simboliko bat sortzen da. Eta hortan hizkuntz simboliko moderno hortan, hiru dira elementu nagusienak, importantena banderak, horiekin batera ere himnoak, txerkiak eta armarriak, eta ez zegoen olako ikurrik, Euskal Herria osoa adierazten zuenik ez zegoen olako banderik, eta horren bila egon ziren. Zein da behar horri eman zitzaion erantzuna? Azkenengo 2019. mendean, hainbat eta hainbat bandera sortu zituzten Ameriketako euskaldunek, baina horien artean importanteena izan zen hemen erakutsiko dizuetan hau. Ezaguna zitzaizun hori? Guztiz ez ezaguna zait. Gaina ageri diren simboloek ere harritu naute, ez dakit zer esan nahiko duten. Lau buru, erreinu moroen lau buru, lau esku elkarri emanaz, lau izar, ikusten duzunez dena lau zenbakien inguruan antolaturik dago, eta zorik bakarrik nahatzen du laurak bat Espainiako bandera batekin. Azken fina horixe da, hegoaldeko Euskal lurraldeak ordezkatzeko bandera bat zen. Dakigunez, 1881 lehendabiziko alegiz agertu zen Parisen, Victor Hugori eginiko omenaldi batean. Eta dirudienez, bandera hau egiteko eskatu zutenak ziren hegoaldeko lau diputazioek. Oskar, badirudi ikur horrek izan zuela bere arrakasta Ameriketan, baina hemen bat ere ez, Euskal Herrian, ez? Bai, hemen ez bat ere ezagutu, baina Ameriketan dakigunez gutxienez 2 hamarkadetan, hogituetan erabili zen egun ikurriña erabiltzen den bezala. Gerora, bertze bat etorriko daia Euskaldun guztiak ordezkatu nahian. Ameriketan beti ere. Largoko hamarkadan zehar, Ameriketan gertatzen dena da euskal etxeetan, nonbait iparraldeko eta hegoaldeko euskaldun arteko batuketa ematen da. 19. mende amaieran ari gara. Bai. Eta Montevideon, gutxi gara, 1893an edo lauean jazten dira lehendabiziko gauzak esan, iparraldekoak ere euskaldunak dira sartu behar direla. Eta sartzen direnean, dena aldatu behar dute. Eta horretarako, Montevideon sortzen da arrakasta gehien izan zuen bigarren saiakera bat.
hau da gutxi gora bera bandera hori. Eta harritzen hau, bandera Espainiarra eta Frantziarra daramatza barnean? Aldi batean Espainia, beste alde batean Frantzia, baina tartean zuriz jarrita Euskaldun guztiak bat. Eta fondoan Uruguaikoa. Uruguaikoa zen, Uruguain sortua zen. Bandera nazionalazko sortzen dira diasporan, eta horretarako ere diasporako elementu bakartzen dira. Galiziako bandera Argentinan sortzen da, eta horrexegatik Galiziako banderaren koloreak Argentinako banderak dira. Bueno, zer iruditzen hau, Iñaki? Bueno, ez dakiz esan, oso otxuta gaude gurekin da. Arraroa, iruditzen zaizu. Bueno, oitze kontu izango da noski oire, baina bai, noski arraroa egiten zaidala. Oskar, orain arte, azaldu diguzu 19. mendea amaieran Ameriketan egon ziren proposamenak. Eta Euskal Herrian zer? Euskal Herrian batez ere armarrien inguruan egin zen prozesua, eta besteak beste baditugu elkarren segidan sortu ziren 3 proposamen desberdin. 3 bat, 4 bat eta 7 bat. Aha.